Ongi etorri bigarren unitatera. Unitate honetan, informazioa eta edukiak lortu eta kudeatu egungo garai digitalean horixe izango da gure gaian, ezta? Hainbeste informazio klik batera, hainbeste eduki sartu interneten eta gure eskura, hori nola kudea dezakegu edo hezkuntzan nola atera diezaiokegun balioa hori guztiari, horri buruz hitz egingo dugu. Beti bezala hasteko abia puntura joango gara. Abia puntuan eskatuko dizuet bideo bat ikus ezazuen, infoxikazio termino hori azalduko dizuet zer den, eta horri buruzko hausnarketa labur bat egitea eskatuko zaizue. Hementxe arbel digital honetan klik bikoitza egitea zuen izena ipini eta gogoeta txiki bat botatzea eskatuko dizuet. Jarraian bazenekien atalera pasatuko gara. Gaur egun ezinbestekoa da edozein irakaslerentzat informazioa eta edukiak bilatu, kudeatu, gorde, sailkatu, partekatu, hori guztia irakasle baten alfabetizazio digitalean sartzen da. Gu gure plea aberasten ari gara, dakizuen bezala, gure ikasteko ingurune pertsonala, eta horretarako ikasgai honetan eskatuko zaizue hainbat tresna probatzea, baina benetan probatzea, benetan lanean hastea tresna horiekin, eta gero hausnarketa bat egitea. Gezi hauekin edo hemengo menua erabiliz mugi gaitezke unitatean zehar bazenekien atalean, eta hasteko markagune sozialak ikusiko ditugu. Zer dan markagune sozialak edo social bookmarking delako hori, gure gogokoak gure ordenagailuan gorde ordez, eta guretzat bakarrik gorde ordez eta gero beste nunbaitera joatean garenean ez ditugu eskura, hori dena nola kudeatu ikusiko dugu puntu honetan. Hurrengoan batzailei buruz hitz egingo dugu, zer diren batzaileak, eta Feedly batzailea ezagutu eta probatuko duzue. Jarraituz, mikroblogintzaz arituko gara. Esan izuen ikastaro edo ikasgai hasieran, Twitter kontua sortzeko, eta hementxe izango duzue, beharrezkoa duzuen azalpen guztia, hezkuntzan gaur egun zertan eta zertarako eta nola erabiltzen ari den Twitter, eta horri buruzko hausnarketa sakona egitea espero dut. Eta amaitzeko, edukien hartatzeari buruz gaur egun beste ezinbesteko terminoa bihurtu den hori, ezta hartatzea, edo content curation delakoa ingelesez. Horri buruzko azalpen bat emango dizuet, eta scoop iten kontu bat zabaltzea eta probatzea, eta guztien arteko hausnarketa, aldeak, hezkuntzan zertarako erabilitezken, pixka bat horren inguruan ibiliko gara unitate honetan. Unitate honen planteamentua pixka bat ezberdina izango da. Izan ere, bazenekien atalean azalpenak emateaz gain, hainbat jarduera egiteko izango dituzue. Horrela, pausoz pauso joaten zatenean, tresna bakoitzari dagozkion jarduerak egingo dituzue. Orain zure txanda da atalean topatuko duzue, nola egingo dituzuen lanak unitate honetan. Hau da, nola antolatuko duzuen zuen lankuadernoa, horriak eta abar, eta non utziko dituzuen hausnarketak eta probatutako tresnen inguruan egingo dituzuen gogoetak. Amaitzeko unitatea, ebaluazioa edo autoebaluazioaren atalera pasatuko gera. Aholkatzen dizuet hau hasieratik irakurtzea. Izan ere, unitate hau ere kasu honetan oso ezberdina izango da. Zuek baloratu beharko duzue zuen lana. Hau da, bigarren unitateko ebaluazio irizpide guztiak eta errubrikak eta abar hementxe dituzue, kopiatu beharko duzue taula hau Google Docs batean eta gero nirekin konpartitu eta zuen lankuadernoetan ipini, hemen dago dena azalpen osoa, eta nire ustez garrantzitsuena unitate honetan hauxe izango da. Zuei emango dizuet aukera eta erantzunkizuna unitate honetakoa. Hau da, tresna bakoitza nola probatu dezuen, zer egin dezuen tresnarekin eta zein hausnarketa maila egin duzuen, zuen esku utziko dut honen ebaluazioa. 130 izango da, eta ez balin badago ezer arraroa, hau da, zuen irizpidea nerearekin nik lan guztiak ikusiko ditut, ikusiko dut nola zuen ebaluazioa, autoebaluazioa nolakoa izango den, eta ez balin badago ezer arrarorik, zuen emaitza hori izango da, nik kontuan izango dudana,
unitate honi dagokionez. Gaiaren 130 beraz, zuen esku utzi nahi dut oraingo honetan. Eta espero dut balio izatea, hausnarketa sakonak egiteko, tresna berriak probatzeko, benetan erabiltzen hasteko hezkuntzari begira, DBH masterikate erabiltzea etiketa gisa, zuen jakintza besteokin partekatzea, digo bezalako tresnak erabiltzea, azalpen osoa hortxe daukazue. Edozein zalantza orain arte bezala eta oso ondo egiten ari zarete foroan utzi eta ahalik eta azkarren erantzuten saiatuko naiz. Beraz, besterik ez oraingoz, zorte on eta animo unitatearekin.